Arkaitz, astebete daroazu sofan lo egiten. Ezan erraza berez, nik neuretzako errazena zan bidetik hartu dut, ebala saiatu nahiz behintzat ez. Sofan loitia tokatu zait, baino gehiagotan, haur txikiak eta dauzkagunean eta halakoak tokatu izan dira, eta gerriko minak ondoren zer dien ere bakigu. Eta beste ideiaren bat ere etorri zai, baina larri asmatu behar nuen, eta pixka bat neuretik kantatzera dakidet, humoretik. Herriz herri saio, dara matazken bolada. Atzo ere zaian ginen, nita Unai Iturriaga. Etxera heldu orduko, hirurak baziren jada. Ohera hurbildu eta bi okupa neuzkan ara. Euri titia zurgatzen, maindi lozearretara. Manta txiki bat hartuta, berriro ere sofara. Bertsolari garen aitak, horrela ibiltzen gara. Bertsolari garen aitak, horrela ibiltzen gara. Telebista piztu nuen, loak hartzearen laizter. 36 kate, baina etzegoen ezer. Kanal Bizkaian pornoa, markan Nadal ta Federer. Telecinkon astrologak, teletiendan yes estender. Azkenean kostatuta, loak hartu nuen joder. Sofan nahiko deseroso, bihurturik oker. Iturriagak eman zidan, txina txiki bati esker. Iturriagak eman zidan, txina txiki bati esker. Goizean goizez natu naiz, ta ez daukat min makala. Aste osoa sofan lo, ta nahiko gauza normala. Komuneraino joan naiz, agure zar bat bezala. Berriz tabarra ematen, daukat hernia dizkala. Bertsozale elkartera, deituko dut berehala. Ta esango diet bihar, baja hartuko dudala. Kauen berri zigorrentzat, txapela eta finala.
kauen berri zigorrentzat, txapela eta finala. Basauriko honen txuenak oie. Asteburu honetan Durangon eta hurrengoan Gernikan osatuko da finalerako 8 handia.